Igual beste zozer besarkada baino gehiago merezi dugu edo ez. Venga, dale. Ale! Ese piquito, takata. Ese piquito. Takata. Hori. Hola, itxurezko, itxuramun, hola, bai. Ondo guaz. Bien artean film bateko estena ezagun bat antzestu beharko duzue. Bat Titanic izango dut. Nahi nago batzit. Hombre, antzesteko eta errexe izateko ala berdik, eh? Ai, ama, Blancanieves ez da esango. La Bella Durmiente. Ai, que horror, eta beste matxo bat eman behar dionek. Ez que nik, kriston liguara katen, Blancanieves. Ez dakit. La Bella Durmiente, eta zenta beste Hola, irugarren zer, bat. xarra entzuna eta xarra titilo hartu zula. Hoi, La Bella Durmiente, esango da, eh? Hoi ala izango zen mordu, Pentsatzeu. pero ez dakit. Blancanieves zen, amabitan, zapata galduztuna. Soy Cenicienta. Ah, casi ya visto yo. ¡Hala! ¡Ay, con lengua y todo! Venga, barruraño y... Barruraño, mate. Hala. Ona mia, hor. Ze filete eman zioi. Aita hori pixka de tornillo basan, eh? Ez. Bai, mingara sartu jo. Etzakara hori tornilloa. Bai, ez. Badakizu zeren, hay kontakto visual. Egin dezako, hola, 5 segundo. En plan, lasaia. Vale? Muxuk esemane. Uy, friki ya izena. Besti kasako pako junditu Ya kai a por el pero, filete, ta- tío. ta- A por el filete. Berak Dazu, esan dio... begirada. Venga, bat, bi, eta... No esatoz aurrea. A ver. Honek amatxu biogu hauan. Vale, galdu ezu. Osa, que orain saria dokat. Bai, eta ze sari nahi duzu. Gustatuko litzaike pizka bat abestea. Hemen gertu. Bueno! ¡Qué puto friki! Divertipo zen makinek. Oje, hau airegola. David Copperfield, Eta gero iztio, manten, un diate egon? Ez, da ja ustekenen zea evidentetiz, ez. Kantatu hemen. Zer nahi duzu abestea, a ver. Ezakit, Bilboko abesti tradizional bat, edo... Ez que ez dakit zer abestu. Kanta mesedez abetik, kanta tradizionala. ¿Te imaginas? Bermioko.